Anjara kalde naiz, Navarra alde nintzenean, lehen da bizi eskarrak eman nahi duzue, lehen da bizi herriko hau zapezari, olako eskaintza egin digu, olako tokitan jardunaldi hauek eta bestelako ekintzak ba, egiteko errestasun guztiak. Baita ere zabalikeko lagunei, ze bereekin hitz egin genuen, proposatu genien ideia hau garatzea, eta bueno, bereiek hartu dute ideia eta jorratu dute. Jan Luisi, Navarraldekoa da, hau lagunen artean da, naiz eta Nafarra berekoa ez izatea euskalduna, eta pesatuko dut gena manesa garela, baina hemen gara dut, no? Ez nik ez manesa, ea bintz. Ez da, ea bintz. Bo, a ber, gure... Zagur ezpen ezkara, eta kakotxen arte. Ironiaz. Ironiaz. Itzori erabiltzen duten, ben, aurka. Ados, ados. Ba, bueno, gure ideia da, bueno, hasiera, zuek esan dezuen moduan, orain betetzen direla 400 urte Pabeko ediktua izan zenetik, eta hor nolabait, naiz eta Nafarroa izaten jarraitu, ba, nolabaiteko burujabetasuna galdu zela, eta bueno, beste prozeso historiko baten sartu dela. Dena dela, ez da, gauza bakarra, gure ustez fetxa horrekin, 400 urte horiekin, itxi zen baita ere beste prozesu bat oso interesante guretzat izan zena eta izan zen Nafarroako errenazimentuarena. Garai hartan, 100 urtetan, Nafarroa garaiko konkista izan da gero, hemen mantendu zen Nafarroa, hemen erresuma, euskaldunen esparru independente bakarra, eta garai hartan garatu zen euskal kultura bere maila gorenean. Eta guretzat hori erreferente ere gogoratu nahi dugu. Guretzat oso importante izan zela, garaian bezala, beste tokitan bezala, hemen euskera bihurtu zela kulturaren hizkuntza, erlijioaren garapena, baita ere beste alor batzuetan, baina batez ere kultura alorrean oso punto gorena izan zela guretzat. Eta hori guretzat da erreferente bat, da kultura unibertsal baten indikadorea edo erreferentea, eta hori gogoratu nahi dugu. Ba, ideia horrekin etorri ginen, historia, kultura, azken finean gure lurraldea beti amankomunean izan dugu nolabaiteko batasun simbolikoa, eta guretzat hori ba, jorratu nahi dugu, eta oso pozik gaude, bueno, hau martxan jarri lortu, bueno, lortu, hortan ari garelago. Eskerrak, eta ez dakit, ez dakit. Doi duiagaitera, dugu momentuaz, uriaren hiru aldela egun aldi hemen. Goizeko behatziak eta ditan hasiko da jardun aldia, hau badira zortzi onente, uste dut, gaiaren alderdi edo angelu desberdinak jogatuko dituztena. Gero bada Baskaria atxaldeko bietan, eta ondotik giren dugu Donapoleko egi zahagaren bizitak idatua leku historikoen ezagutzeko. Eta bukatzeko, seileak aldera izan da agian, Asisko Guenetak giren dago elako diskurso umuretzu eta grafiko bat, Lostal parlamentu buruaren diskurso argumentuak baliatuz. Hori izan, garai hartako politikari nagusia, oldartu zena, gisa batez, 1600 goieko edituaren izaite hortaz. Hara, hori da egun aldia, eta behaz galdeitegu jendeak izenak eman ditzazten. Bagizue, pandemia eta historioa behar dugu gauza biziki kontrolatu, eta jendea behar dute aintzinetik izena eman, eta pagatu ere, eta jardun aldia bera 10 euro da sartzea, eta Baskaria 25. Ongi etorri deneri, denentzat izanen da leku, eta jakitate hartzeko.